Hemen kontzeptu hauetaz hitz egingo dugu. Zatitzaileak, zenbaki lehenak eta zenbaki konposatuak. Lehenengoz, zenbaki baten zatitzaileak. Zer da hori? Bi zenbaki naturalen arteko zatiketa egiten badugu, zatiketa horren emaitza zehatza bada, hau da, 0ko ondarra badauka, orduan bigarren zenbakia lehenengoaren zatitzailea dela esango dugu. Jarriko dugu adibide bat eta horretaz hobeto ulertuko dugu. Esaterako, hartzen dugu edozein zenbaki eta egiten badugu zatiketa, orduan esaterako 8 zati 2, badaukagu lauko emaitza ondarra 0, horrek esan nahi du zehatza dela. Eta, kasu honetan, 2 izango da 8ren zatitzailea. Baina modu berean 8 zati 4 zatitzen badugu, horren emaitza B zehatza da, 0ko ondarra, eta orduan 4 ere bada 8ren zatitzailea. Hauetaz aparte, badauzkagu beste zatitzaile 2. Eta bata da bat zenbakia eta bestea zenbaki berbera. Bider 8, 8 denez, orduan zatitu aldugu beti, zati bat edo zati 8. Horrek eramaten gaitu zenbaki lehenetara. Hau da, zenbaki batek bakarrik 2 zatitzaile daukanean, orduan bat zenbakia eta bere burua, orduan zenbaki mota hori esaten dugu zenbaki lehena dela. Esaterako, zein dira lehenengo zenbaki lehenak? Hasi behar gara 2 zenbakitik. Zergatik? Bat zenbakiak bakarrik zatitzaile bat daukalako. Ez dauka 2. 2 zatitzaile daukan zenbakirik txikiena, badaukagu 2 zenbakia. Hurrengo zenbaki lehena izango da 3. 3ren zatitzaileak izango dira bat eta 3. Zenbaki bakoitiak baztertu behar ditu zati 2 daitezkelako. Orduan, hurrengo zenbaki lehena izango da hurrengo zenbaki bakoitia. Kasu honetan bada 5. 5ek bakarrik dauzka 2 zatitzaile, bat eta 5. Hurrengo zenbaki lehena izango da 7, baina 9 ez da izango zenbaki lehena, zergatik zati 3 egin daitekelako, eta orduan 3 da 9ren zatitzailea. Orduan hurrengo zenbaki lehena izango da 11. Hurrengoan 13, 15 ez da izango lehena, zergatik zati 3 edo zati 5 egin daitekelako eta zehatza delako emaitza hori, orduan horiek zatitzaileak izango dira. 15en zatitzaile gehiago dago. Zenbaki lehenak jarraituko ditugu 17, 19 eta abar. Zer gertatzen da lehenak ez diren zenbakiekin? Zenbaki horiek esaten dugu konposatuak direla. Zenbaki konposatuek orduan badaukate 2 zatitzaile horiek baino gehiago, hau da, bat eta bere buruaz aparte, beste zatitzaileren bat edo dagoela. Orduan, kasu horretan, biderketa moduan adieraz daitezke zenbaki horiek. Adibideak, adibide simple bat, esango dugu 8. 8ren zatitzaileak topatu ditugu lehen, badirela 2, 4 eta horietaz aparte betiko moduan bat eta 8. Orduan, 8 adieraz daiteke 2 bider 4 moduan. Orduan, biderkagaiak bihurtzen dira 2 zatitzaile hauek. 2 bider 4 bada 8. Hori izan daiteke praktikoa hainbat kasutan eta geroxeago ikusiko ditugu kasuak. Beste kasuren bat, 4ren zatitzaileak esaterako, zatitzailea bada 2, eta horietaz aparte, edo horretaz aparte, betikoak bat eta 4. 4 adieraz daiteke 2 bider 2 biderketa eran. Baina zer gertatzen da zenbaki apur bat handiagoa edo daukagunean? Orduan, ez da hainerrez topatzen zein diren zatitzaileak edo nola adierazi biderketa moduan edo. Orduan, kasu horretan egiten dugu prozedura hau. Zenbaki horren biderkagai lehenetan deskonposatuko dugu. Nola egiten da? Demagun
egin nahi dugula, edo topatu nahi dugula, 60 zatitzaileak zein diren. Gero biderketa eran adierazi ahal izateko zenbaki hau. Idazten dugu edo marrazten dugu marra vertikal bat zenbakiaren ondoan, eta bagoaz bilatzen zein diren zatitzailerik txikienak. Zatitzaileak izango dira zenbaki lehenak, beti deskonposatu egiten dugunean gure zenbakia. Horretarako arau hauek jakin behar ditugu. Zatitzaileak zein izango dira? 2 izateko zatitzailea, orduan gure zenbakia bikoitia izan behar da. Horrek esan nahi du edo 0 amaitzen dela, edo zenbaki bikoitiaz amaitzen dela. Kasu honetan, 0 amaitzen denez, orduan 2rekin zatitu daiteke, 2 bada horren zatitzailea. 60 zati 2 egiten dugu eta jartzen dugu hemen horren emaitza, 70. Hau berriz ere zati 2 egin aldugu, bada 2ren multiploa, eta orduan zati 2 zatitzen dugunean horren emaitza bada 15. Ze gertatzen da, orain ja ezin dugu zati 2 egin zenbaki bakoitia daukagulako. Orduan jarraituko dugu bilatzen ia hurrengo zenbaki hauek diren zatitzaileak ala ez. Orduan, 3rekin saiatuko gara zatitzen. Nola jakin dezaket nik aldez aurretik ia nire zenbakia 3ren multiploa den ala ez? Kasu honetan erreza da, denok dakigu 15 zati 3 zatiketa zehatza ematen duela. Baina, orokorrean jakiteko zenbakia 3ren multiploa den ala ez, egin aldugu hau. Zifra guztiak batu eta emaitza izan behar da 3ren multiploa. Kasu honetan, 1 gehi 5 da 6. 6 bada 3ren multiploa, orduan badakit 3rekin zatitu aldo dala. Orduan, 15 zati 3 bada 5. 5 ezin dote zatitu, beste zenbaki batzuekin bakarrik zatitu dezaket 5ekin. 5 zati 5, 1 emaitza daukat. Ze gertatuko litzateke 2 eta 3 zenbakiak zatitzaileak ez badira eta oraindik badaukat hemen beste zifra bat edo orduan bilatuko nuke ia 5en multiploa den, orduan egingo nuke fijatu ia gure zenbakiaren azken zifra 0 edo 5 den, kasu horretan izango da 5en multiploa, bestela ez. 7ren multiploa bada ez dago araurik, orduan zatiketa egin beharko nuke jakiteko ia zehatza den ala ez. Baina 11ren multiploa den ala ez jakiteko badaukagu erregela simple bat. Alde batetik egin dezakegu kokapen bakoitian dauden zifrak batu eta bestalde kokapen bikoitian dauden zifrak batu. Gero egingo dugu 2 batura horien kenketa, eta kenketa izan behar da 0 edo 11ren multiploa. Demagun badaukagula zenbakia 3, 5, orduan zein eduki dezaket 3. postuan izateko zenbaki hau 11ren multiploa. 3 gehi zenbaki hau, demagun 2, 5 bada eta posizio honetan dauden zenbakiak, posizio bikoitian dauden zenbakiak bakarrik 5 denez, 5 ken 5, 0 da. Orduan badakit zenbaki hau 11ren multiploa izango dela. Lehen deskonpasatu dugun zenbakia 60 izan da, eta horrek esan nahi du 60 matematikoki adieraz daiteke zenbaki guzti hauen biderketa moduan. Hau da, zenbaki hauek izango dira 60ren biderkagaiak. Orduan 60 adieraz daiteke nola? 2 bider 2, bider 3, bider 5 moduan. 2 bider 2 bada 2 ber 2. Bider 3 eta bider 5 hori izango da 60ren balioa. 2 ber 4 bada 4. 4 bider 3, 12, 12 bider 5,
60. Eta beste modu batez irudikatu aldugu daukagun zenbakia. Esan dugu daukagun zenbakia adieraz daiteke biderketa moduan, ezta? Badauzkagu alde batetik, faktore 2, bestea beste 2, berriz 3 eta 5. Bueno, orduan, zenbaki hauek badira 60ren biderkagai lehen guztiak, orduan 60 bada zenbaki guzti hauen biderketa. Horrek esan nahi du, hemen barruan daudenak badirela beti 60ren zatitzaileak. Orduan, alde batetik, multzo bat osatu aldugu 60ren zatitzaile guztiekin. Alde batetik badaukagu beti bat eta zenbaki berbera, ezta? Hau da, bat eta 60 badira zatitzaileak. Horietaz gain, topatu dugu zenbaki lehen batzuk, badirela gure zenbakiren zatitzaileak. Zein izan dira? 2, 3 eta 5. Guzti horiek izango dira 60ren zatitzaileak. Horietaz gain, hemen barruan dauden zenbaki guztiak badira 60ren multiploak, demagun binaka hartzen baditugu, 2 bider 2, orduan 4 ere bada 60ren zatitzailea. Zatiketa hau egiten badugu, 60 zati 2, horren emaitza izango da, hemen soberan geratzen diren biderkagai guztiak, da 3 bider 5, 15. Bi zenbaki horiek hartu beharrean beste 2 hartzen baditugu, biderkagai hauek, 2 bider 3, hau da 6, bada 60ren zatitzailea bebai, ezta? 60 zati 6 egiten badugu, emaitza izango da, hemen soberan geratzen diren biderkagai guztiak, hau da, emaitza izango da 10, 2 bider 5. Beste 2 zenbaki hartzen badugu, 2 bider 5, hau da 10, hori be izango da 60ren zatitzailea, eta falta den kombinazioa egiteko, bada 3 bider 5, hau da 15, bada 60ren zatitzailea bebai. Baina biderkagaiak binaka hartu beharrean 3 hartzen baditugu, zenbaki horiek be izango dira 60ren zatitzaileak. Demagun hartu egiten dugula 3 faktore hauek. 2 bider 2 bider 3, hau da 4 bider 3, 12. 12 be bada 60ren zatitzailea eta horren emaitza zein izango den soberan geratzen den zenbakia, hau da 5 izango da emaitza. Horretaz gain, hartu aldugu, multzo hau, biderkagai multzo hau, eta orduan badaukagu 2 bider 2, 4 bider 5, 20. 20 be izango da 60ren multiploa, zatitzailea. Eta azkenik falta dudan multzoa, bada hauxe. Orduan hartzen badut 2 bider 5, 10, bider 3, 30, orduan topatzen dut 60 be badela 60ren zatitzailea eta emaitza izango da soberan geratzen den zenbakia, kasu honetan 2. Eta horrela topatu dut hainbat zatitzaile dagoela eta hemen daudela guztiak irudikatuta.